Hau segiatzea ba. Ikustezu hemen, Juanfe, sentitzei hau. Juanfe goian do, eta hor goian daudene, karta eta jaiatzen. Gora neotea gustatzen zeizue, Jetxi, jetxi automatikoa, eman botoia eta jetxi jatea, Juanfe. Hauxe bakarrik gatzen paita, zingo ya, Juanfe. Una. Eman, etorri, Juanfe, venga. Etxik konbeni, gero bakik, reservak indatzen batzean. Atxegi, zaitzen. Atxegi, beira ia iza. Atxegi, torri. Bai, ahí va. Ire, mejoratzen hasita, Dios, mira die. Cuarentena, antzumatea, ejertzizio gutxiteula. Segi izketan. Juanfe, gelituko bate. Etxeo bate. Claudio, ahí va. Claudio. Nik uste maite unero ekarri barke dugula, tertulira, Eharra dauta. Dena, ahí va, itzako, ez da denai. Venga ba, kontuz kamarakin. Eharki. Bueno, zalatza. Atxaleko, lauak, 13 minutu gutxi. Hemen txe, zuzen zenia mira mondik. Atxalde ondizula, denoi. Bai, denoi. Hombre! Neka, jetxin da, kabraia jetxin da. Automatiko, eman dira da jetxin da. Jetxin da, makina gotxe. Ondo, Juanfe, ondo. Korrika, Eharki.